Nire ustez ekitaldia egon da oso ondo, zeba izan da oso interaktiboa gurekin eta gero be pertsonea izan da egon da gurekin be galderak itzen eta egon da gurekin interaktiboki eta gero bideoak izan dira bastante kontentzagarriak, jakiteko guk zer ez gauenen bihar eta zer gertatu jakien jendiai eta ikusteko nolan da gauza. Araustea bat badago eta horren ondorio sozialaria gertatu ezkero, guri dago parte hartzea. Niri hitzaldia iruditu jat oso baliagarria, gehien bat gaztientzat dalako gure inguruko zerbait eta egunero gertatzen den zerbait. Nik uste dut dela garrantzitsua kontzientzia hartzia eta gauza guztien honen aurrian jartzia zerbait eta puntu batzuk zaintzia. Iruditu jat mugikorra erabiltzea saioan bitartean bastante dinamikoa. Azkenean parte hartze duzulako eta ez da bakarrik pertsona bat hemen egotea txapa ematen. Azkenean bebaizuk parte hartze duzu eta uste dut atentzioa mantentzeko baliagarria dela. Saioa iruditu jat oso erabilgarria, azkenean erakusten dutzu istripuek daukien eragina zure bizitzan eta baita zure ingurukoengan.